Egunon. Bueno, San Juan festei begira, food truck postuak 4 jartzeko aukera ditu Andoainen, Goiko plazan, baino eskaera gehiago izan ditugu, beraz, eskaera guztien artean, zozketa egingo dugu, eta geratuko dira 4 titular bezala, eta beste guztiak itxaron zerrendara pasako dira. Orduan, ekingo diogu zozketari. Bueno, ikusi duzuen bezala, zozketa aurrea eman da. Akta web orrian zintzilikatuko dugu eta publikatuko dugu. Eta titular geratu diren 4 postuei jakinarazpena iritsiko zaie eta beste 5 geratu dira itxaron zerrendan. Besterik gabe, eskerrik asko guztiei.